zenbat kostatzen zaigun laguntza eskatzea. Askotan ez dugu eskatzen, baizik eta, azkenean tortzen jaku. Eta beste batzutan, auzu hori emateko behar dugu. Eta batek laguntza eskatzen dagoenean ez da arreta deitzeko. Hori bai oso argi izan behar dugu, inori ez zaigu gustatzen laguntza eskatzea. Autolesio batzu, arreta deitzeko, protagonismo hutsa izateko, ez. Krisiak, gatazkak, bazterkeria, ansiedadea, ideia suizidak hain presente ditugun garaiotan, ikasleen egoera emozionala hitz egitera gerturatu gara Abadinoko Matiena Institutura, Bizkaian. Gehien interesatzen zaidana da, bigarren galdera, bale? Nola sentitu gara antzesten, a ber? Apur bat urduri. Nik gustura eta pizka bat urduri. Urduri eta gustura. Ondo, baina apur bat urduri. Markel? Ondo irten dela. Gustura, baina urduritasun apur bat sentitu dut. Bale? Ondo baina lotxa. Ni lotxatuta eta urduri. Urduri eta lotxa. Eta urduritasuna normala dela, baina urduritasunaren barruan ere azkenean ondo portatu zaretela, ondo erantzun duzuela, eta horrekin geratzeko, bale? Ikasleen egoerari arreta jartzea eta zaintzea da eskolek duten erronka handienetako bat. Ongizate emozionalean irakasleak formatzeko Eusko Jaurlaritzaren ziur programa pilotuan parte hartzen du Matiena Institutuak. Marta López de Mendoza zuzendari eta ongizate emozionalaren arduradunarekin, eta Sonia Ozeja ongizate fisiko eta emozionala ikasgaiko irakaslearekin hitz egin dugu. Ikasleei laguntzeko estrategiez, gazteekin hitz egiteko kakoez, suizidioaz, familiez, irakasle gai honetan dituzten aukerez eta mugez. Leku oso berezian bildu gara, institutuko arnasgune gelan. Ikusi eta ikasi. Ikusi eta ikasi. Bueno, kaixo Marta, kaixo Sonia. Konta guztu pixka bat nun gauden, ze gela hau gela berezia da. Gela ezoikoa da, kontatu pixka zergatik sortu zen, nola eta ze erabilera ematen diozuen. Horatzen dut indala 4 ikasturte, hasierako ebazpenean azaldu zen lehenengo aldiz, ikastetxetan babesgune edo arnasgune bat egon beharko zala. Eta erabaki genduen zuzendaritzatik ustea eta beste itxura bat emotea. Hau da, ona bertaratzen garenean ez dago emon behar ikastetxeko gela arruntean gauzela. Eta hori dela eta bilatu genduen paper hori, alfombra batzu, sofa eta apur bat etxe bizitza batean egongo bagina moduan. Eta hortik aurrera arnasgune bihurtu egin da guretzat. Toki diskretua da eta krisialdi une hoietan kasuak zuzendaritzan edo irakasle gelan guztien aurrean bideratu beharrean, berton konfidentasuna bermatzen da. Bale, eta ze krisi zara, ze krisi motakin etortzen dira onera ikasleak? Hemen mota askotako momentuak asetu egin ditugu. Gelagonkorreko hezitzaileak batzutan puntualki etortzen dira hemen banakako esku hartzak egitera, eta gero ansietate, depresioa, une estualdi batzuetan, batez be krisialdi egoeretan egon diren ikasleak. Izan daitezke ideia autolitikoak edo zantzu autolitikoak izan dituztelako edo suizidioko pentsamentuak izan dituztelako edo dituztelako. Eta hain muturrera jo gabe, ikasle bat baldin badago gaizki, edo emozionalki ez baldin badago ongi, badaki onera etorri daitekela, lasaitzera, aprobetxatzen dute horretarako baita ere, gela, adibidez? Printzipio zeurek ezin da erabaki hona etortie, zuzenien, ez dato zeurek, baizik eta gonbidatu egiten jake. Ikusten badugu ikasleren momentu txarra pasatzen ari dela, gaizki ikusten dugu klasean, ero azarratu egiten dela batean eta igual gonbidatzen dugu hona etortera, berbaitera, lasai egotera, lasaitzera, eta horretarako erabiltzen da baita ere. Eta lortzen dezue, lasaitzia? Egiten du efektua, gela honek, bere efektua? Beti ezin dugu esan egiten duela, baina orokorrean funtzionatzen da.
Bale, esku hartzea zari zinean, ez? Etortzen da ikaslea, baina etortzen da baita ere irakaslea. Ez, askotan zuetakoren bat pentsatzen dut. Nolakoa izaten da esku hartze hori, edo zeintzu dira pixka gakoak, konfiantzan ikasle hori ireki dadin, ezakite galdera batzuk dituzuen protokolorizatuta, edo zein dan pixka bat zuen rola eta zuen esku hartzea. Bueno, lehenengoz ona etortzeko irakasle talde osoa jakin behar dau, ona etortzeko eskubidea bermatu egin behar dela. Eta ikasleek beraiek hautatzen dute, aukeratzen dute referentziazko irakasle bat eta erreferentziazko ikasle bat. Orduan, lehenesten da referentziazko ikasle horrekin bertaratzea hemen. Zer gertatzen da momentu hortan hemen DBH-ko ikastetxe batean egonda ez baldin badago referentziazkoa, alegintzen gara tutorea ez baldin bada, kotutore izatea, orientatzailea edo bestela zuzendaritzako kideren bat. Eta gero klaustrokide guztiekin eta bereziki olako kasuak eramaten dituzten horiekin dokumentu partekatu bat daukagu. Solasaldi horietan zer ez da esan behar eta ze esan daiteke. Batez ere izan bida binkuloa sortaraztea eta entzute aktiboa egitea, baina galdera batzuk beba egin daitezke. Galdera bat izan ezik. Galdera bat gorriz daukagu dokumentu hortan jarrita. Zergatik nahi duzu suizidatu, hori ezin da galdetu. Baina bai suizidio hitza aipatu daiteke eta aipatu egin behar da. Ze ikasleriak 12-13 urtetik aurrera gai horri buruz berba egiteko gaitasuna daukate eta gainera ez da ekidin egin behar. Jorratu egin behar dan gai bat. Eta gainera suizidioa prebenitzeko suizidioari buruz berba egin behar da. Bale, suizidioa aipatu duzu, baina esan dugun bezala bestelako egoerak ere, ez, bizi dituzue hemen, eta zer gehiago egiten dezue galdetu, ala entzun. Eta entzute aktibo hori, aipatu duzuen entzute aktibo horretatik, gero ze ateratzen dezue hemen pixka lantzeko. Nola bideratzen da hori? Kasuen arabera, oso kasu desberdina daude. Orduan batzutan bakarrik nahikoa da entzutea eta ikaslea berarekin egon, sentidu daitela babestu da dagoela, laguntza daukala, nahi izan ezkero hemen gaudela laguntzeko, eta beste batzutan beste pausu batzuk eman behar dira, eta protokoloa jarraitzen hasi behar da. Eta gu hezitzaile garen nahinean laguntzeko gaude, ez bakarrik irakasteko edo klasean egoteko, baizik eta badaukagu emozionalki bai beste zeregin bat edo beste behar bat ikasliekin. Adibidez hori interesgarria da, ez? Nola bizi duzu hori, ze beti irakasleak, ikasgaiak irakasten edo, ez? Imaginatu ditugu, baina egia da gaur egun erronka horri heldu behar diozuela eta heltzen diozuela ikastetxeetan, ez? Pentsatzen dut, leheno ere bai, baina orain bai ja esplizituki, ez? Emozionalki erantzun behar zaie ikaslei, zeren bestela ez daude ikasteko prest, eta pentsatzen dut hori zuen zereginetan barneratu zuela eta irakasle guztiek horrela egiten dutela. Egatzen gara hezkuntza esparrura, baina ez gara osasun mentalean profesionalak. Egia da azkenen urte hauetan departamentutik formazio ikastaro batzuk esleitu egin dute, hortik sortu egin da figura berri bat, OBK, osasun eta babeserako koordinatzailea, OBK, eta material oso esanguratsua, oso baliogarria, eta gero bertotik entresaka bat egin dugu, eta dokumentu batzuetan behar denerako materiala eskuragai daukagu guztiok. Gero izan ditugu bebai bidean beste programa batzuk, hortan laguntzeko, besteak beste ziur programa. Pixka bat zegako edo aipatuko zenituzkete, ziur programan jaso dituzuenak, pixka bat gero hemen rol hori eta esku hartze hori bideratzeko garaian. Aztertu zer diezen emozioak, ze emozio daude, bakoitzak nola sentitzen dugun emozioa, danok ez ditugu sentitzen berdin, eta baita ere kudeatzea. Hau da, emozio positiboak daude eta emozio ez hain positiboak edo negatiboak. Horien aurrean, emozio horrek ez badit laguntzen, kalte egiten badit, zer egin dezaket. Tresnak ezagutzea eta ezagutuz gain erabiltzen jakitea. Orduan, emozioak lantzen ari gara, hori badakizue.
adierazi beharreko emozioak, eta ikusten baduzue daukazue poza, haserrea, beldurra, sorpresa, nazka eta tristura, bai? Orduan, hor egin beharko duzuena da X bat edo gehiago zuen egoeraren arabera, bale? Agertzen bazaizue egoera bat, zuen ustez, poza adierazten duena, pozan egiten dugu X bat. Horraino, aterako ditut egoerak, eta bakoitzak bat aukeratzea, bale? A ber, nahi duzu, adibidez. Alegintzen gara asmatzen, egia da hezkuntza esparruan hainbat gauza ateratzen direla, ordutegi luze bat ematen dut hemen, eta batzutan espero izan ez ditugun errebelazioak bebai izan ditugu. Eta kasu horietan, askotan, sortarazten da zalantza bat. Konfidentziala izan behar da, eta gainera revelazio bat egin didate eta askatu didate mesedez ez kontau, ez esan nire gurasoi. Kaso horietan ze egin behar da, eta askotan horri buruz klaustro batean egin gendun berba. Kontatzen bali badut nigan ikasle horrek konfidantza galduko dau, baina zeinek deko pisu gehiago. Konfidentzialtasuna bermatzea edo bizitza. Eta orduan gu jakitun egon behar gara eta gainera legez muturreko kasu horietan behartuta gaudela kontetan eta bideratzen. Orduan, igual kasuan arabera da, esan nahi muturreko kasu bat baldin bada, bai ala bai izan behar da, baina segun zer dan konfidentzialtasunean esate dizuetena, gordetzen dezue sekretu hori. Baina batzutan errebelazio horietan antzematen da esaterako babesgabetasun egoera bat, tratu txarrak, eraso sexual bat, depresio sakona, eta kaso horietan bizitza deko lehentasuna eta bai partekatu behar da tutore legalekaz eta tutore legalekaz babesgabetasun protokoloaren arabera eta profesionalekin. Kontatzen nahi zetenagatik pentsatzen dut zuek ere karga emozional dexintekoan emango duzuela, ez batzuetan? Ai, gatza da, beriztie. Ez dakit beste lanbide batzuetan aukera dagoen pertsiana jeitzi etzera jun eta dana astu, baina hemen ez da erresa. Nik berbaiten dut irakasle eta tutore moduen. Batez ere tutoretza daukasunien, implikazio emozionala handia da ikaslekiko. Azkenin arduratu egiten zara, ikusten dozun ondino umea dira asko, eta egoera batzuk larriak dira, eta guk ez bagu ez ere egiten, agian ez dago inork egingo. Martaren aipatu duzu suizidio kasuak eta bar, egoten direla ere bai, egia da ikastetxe gero eta gehiagotan irekitzen direla suizidio protokoloak, urtero eta ez bat eta ez bi. Guazen horrelako kasu bat irudikatzea, pixka bat ez, etortzen da onera ikasle bat ideia suizidekin. Zer egin behar da, zer ez, nola jokatuko zenuketen, pentsatzen ez dela erresa gainera? Normalean ikasleak ez datoz laguntza bila eta normalean ez dabi adierazten holan suizidatzeko asmoa daukat. Oda, elkarrizketa baten ostean, atera daiteke. Eta horre taula batean bai apur bat gida moduan daukagu jarrita suizidiorako joera horretan, kontinu horretan, ze fasean egon daiteken. Ez da gauza bera ideia izatea edo plan bat osatuta izatea. Horatzen dut ikasle batek bere momentuan aipatu zirela badakat plan hau, plana, baina ez bada ateratzen, badaukat beste hau, plana. Eta momentu horretan, gube bai nire erankideak esan dauen moduan pertsona gara, eta ezin duguz aurpegik erakipini, ez negar esasi, ez bestie, orduan mantendu behar dugu ritusa entzute aktibo horretan, eta batez ere momentu gidan importantena da haiek antzematea suizidioari buruz berba egiten dugunean ez diogula bildurrik. Ze holan pentsatuko dute ulertzen egiten dugula eta hildorretatik jarraitzeko aukera izango dugu. Bueno, ez daukazue lan makala, hala ere pentsatzen dut zuen lana batez ere detekzioan oinarritzen dela eta gero badakit protokoloak eta eskatzen duela bideratzea profesionalengana, ezta? Segun eta zein kasu. Baina hori horrela izan da ere,
Pentsatzen dut, lehenu aipatu dezuzuk, irakasle inplikatuak zeatela, deskonektatzea zaila dela, pentsatzen dut, kontua ez dela profesional batengana bideratu eta ahaztu egiten duzuela ikaslea. Segimendu bat egongo da, ez? Hor gero, gauza bada gela honetan hitz egiten dena eta daukazuen solasaldia, gero ze jarraipen dauka horrek. Horren segimendua ez dago gure esku, nolabait. Baizik eta behin eta profesionaletara bideratzen danean, haukein dezakegune da, euren aholkuak jaso eta eurek bideratzen dabe nolabait. Baina pentsa behar dugu, suizidio ideia baten atzetik dago sufrimendu bat. Pertsona horrek sufritzen ari da, zeozer gaitik, sufritzen ari da, eta horrek ematen dio ideia. Orduen, ikasleak normalean jarraitzen da gure ikastetxera etorten, sufrimendua agian jasaten jarraitzen dau, eta gero jasatzen ditugun aholkuekin horrekin bideratzen dugu eurekiko harremana eta dugun neurrian laguntza. Alegia gainean egoten zeatela, ez? Gero ere bai, ez? Pentsatzen dut. Noski, suizidio protokolo bat zabaltzen denien, inoiz ez da izten. Eta lehen aipatu dudan moduan ez datozela gugana hori adierazteko, baina batzutan adierazten dute berdinekin. Egoera zauragarri batean, beraien moduan dauden hoiekin. Eta batzutan jaso izan dugu abisua edo alarma seinalea ikaskide baten aldetik. Antzeman dut, nire lagun hau eskaz dabilela, adierazin dit etxera duala, arratzalero negar batean egoten dela, eta gainera buruatu egin zaio suizidatzea edo berak eskatzen dau nahi dauela hiltzea. Hiltzeko irmoa, helburua dauka. Eta batzutan holan hainbat kasu beste batzuen bitartez jaso izan dugu, eta gero hor beste lan badago. Hau da, bere konfidantzazko ikasle horrekin bebai jarraipen bat egitea. Bale, utzi dezagun suizidioa, esan dugun bezala muturreko kasu ez gain beste kasu batzuk ere badaude, ez, emozioi eta ongizate emozionalari lotuta, noski baietz. Horietan bai izten dituzue kasu batzuk, lortzen dira iztea, egiten da lanketa bat eta gero obera dijua? Bai, noski eskerrak. Bai. Honen erabilpena esan dugunez, ez da beti suizidioen kasua, ero suizidio zantzuak ikusten duguzunean, baizik eta beste goera asko ere badaude. Zetiteke azterketan aurrean ikasliek sentitzen daben presioa ezin egona, edo etxean neuki badabe arazo larriren bat, eta horre kasu epe bai, hemen normalean kontutan izaten dira eta horretarako erabiltzen da gela. Hau ikusten dozuenez, badago etzanda egoteko, lasai egoteko, inoiz lokartu egin jaku ikasleren bat, badago beste espazio bat, non mai badagoen, jolasak eta edo margosteko horriak eta... Bada helburuetako bat ere bai, ez? Ongizate emozional horren bidean, ikasleak berak, tresnak izatea, askotan guri ere falta zaizkigu, ez? Tresnak izatea, ahalduntze edo emozioen ahalduntze batean, edo, ez? Estrategiak izatea, zeo zer gertatuz gero, edo, kudeatzen jakiteko, batzutan izango dela laguntza eskatzea, eta beste batzutan, bazakit hori dena nola gestionatu pixka bat jakitea, ez? Ongizate fisiko eta emozional ikasgaian adibidez izan gara, eta horrelako tresnak eta garatzea izaten da helburua, ez? Pixka bat dira gakoak, dira estrategia nagusiak, pentsatzu eta dinan arabera ere ezberdina izango dela. Atal teorikoan ikasten dugu zer diezen, komentatu duguna zer diezen emozioak, nola kudeatu daitezken, ze aukera ditudan, eta praktikoan hori martxan jartzen da. Egiten dana da jarduera fisiko praktikoak egiten dira. Orduen bai jolasak batez ere, kooperazio jolasak, kirolak egiten dira, bai? Eta hor martxan jartzen dugu ikasi dugun guztia. Hau da, galtzen dudanean nola kudeatzen du, nola sentitzen naz galdu dudalako, irabazten dudanean, nire ondokoak min hartu duenean. Ze pasatu zaio diagoari? Orduan. Hori da. Nik uste eta burde gola arrautz bat edo, zerta zintzen dagoela txartu. Hortik doa. A ber, ondo. Orduan, emozioa, kasu honetan, zein izan da? Badakizue, adierazioen emozioa, sorpresa eta zein izango zen horrez gain? Hori da. Dena den egia da, kasu batzuk profesionalengana bideratu behar direla,
Eta ikastetxe gehienek aipatzen duten norma da, paus hori ematerakoan zerbitzu asko saturatuta daudela. Eta orduan, profesionalengana ez dela iristen behar beste ikasle. Edo ez zaiola ematen behar besteko zerbitzua. Zuek adibidez, zuen kasuan, psikologo bat daukazue, astean bitan etortzen dana, pentsatzen dut hori altxorra handia dela. Profesional bat, zer eta ikastetxera etortzea, kontatu eguzue pixka bat hori nola dan. Udaletxeko diru laguntzagaz, astean birritan, dator psikologoen elkarte batetik, kanpoko erakunde batetik psikologo bat, edatzeko ordutegian, hau da, 2 arratzalde dira, astelehen eta asteartetan. Aurton lortu dugu diru kopurua gehitzea eta ordu gehiago ditugu. Normalien atenditzen dago 8 ikasle, eta zerbitzua doaini denez, eta komunitate guztiari ailegatzeko esku hartze izaten da hasierakoa. Hau da, berak ikusten baldin badu kasuren batek jarraipen estuagoa edo luzeagoa behar dauela, bideratzen du beste profesional batengana joateko. Hau da, modu pribatu batean familiak bideratzeko. Eta lehen aipatu duzu esku hartze hori guztiak egiteko, tutore legalen baimena behar du juridikoki babestuta egoteko, eta zerbitzu honetara etortzeko gonbitea etorri behar da, batzutan eskara familiaren gandik jasotzen dugu, baina ikastetxeko orientatzaileak bideratzen du eta banatzen ditu apur bat lehentasunak. Itxaron zerrenda daukagu beti, etengabe, eta familiaren batek ez badu baimen sinatua emoten, aitana eta amana ezin da zerbitzu horretara bideratu. Badira familiak euko egiten diotena zerbitzu honi? Bai. Zergatik? Ni suposatzen dut, izan daitekela bildurra be bai. Edo errezena dalako batzutan beste toki batera behiratzea. Baina bai, harritzekoa bada ere, naiz eta protokolo bat zabaldu, edo autolesioen kasu bat egon, edo beste arrisku batzuk antzeman, familiak ez badu baimena emoten, ez dago zer eginek. Oraindik badago ideia hori psikologora banoa arazo bat daukat. Beste jakingo dabe, arazo bat daukadala, markatu egingo naute. Estigma hori, edo? Bai, estigmatizatzeko beldur direla uste do. Gainera psikologoren erabalin badatoz, ez datoz ordutegi lektiboaren barruan, orduan pribatasuna bai bermatzen dela, gu ikastetxe honetan sarrera nagusia daukagu, eta hortaz aparte alboko sarrera bat. Eta gero zerbitzu horretatik bai koordinatzen diraz, lehenengo saioa egiten dau gurasoekaz beti. Beti familiekaz hasten da, eta gero esku hartzen zuzena adinbakoekaz. Zeren, pentsatzen duzuek ere familiarekin asko koordinatu beharko duzuela, eta familiekin lanketa handia egin beharko da. Eta orokorrean eta zorionez holan izaten da. Bale, ari ginen psikologoaz, baina proiektu pilotu batean ere sartzea zaudete, eta erizain bat etorriko da eskolara. Bai, antza denez orain dela urte batzuk, Katalunian badago holako programa bat martxan, bastean behin aurreikusita dago erizain 2 etortzea, eta erizaintzako kontsulta bat izango balitz bezala, baina ikastetxean berton, eta zilegi da taldeka etortzea. Eta gaiak izan daitezke elikaduraren ingurukoak, ansietate kontuak eta frustrazioak azterketen aurrien eta zelan kudeatu, urduritasuna, edo depresiorako edo tristetzu, samar ikusten bali badon nire burua, osasun mailan ze ibilbide ditudan, eta ez dakit zenbat bezero izango ditugun. Ze lehen aipatu dugun moduan, orokorrean ikasleak ez datoz bila etortzen, gu gonbidatzen ditugu. Ze aurton esaterako arnasunea zabalik daukagu atzeden aliostean ordu erdi bat, zuzendaritzako kideren bat etortzen gara, eta momentuz inorez da gertu. Ipiniko dugu postontzi bat, eta modu anonimo batean bai holan, momentuz bat bez, baina asmoa da mantentzea. Eta honekin bai ez dakit beraien gana askotan joko duten, ez dakit gai izango garen zerbitzu horren salmenta ondo egiten.
Bale, ikasleak normalan ez dira etortzen esaten duzue, baina orduan pentsatzen dut ez zuek detekzio lan handia egin behar duzuela, ez? Ja oso zaildua edukiko duzue begia ja behaketan eta ez kasuak harrapatzeko. Lehen aipatu dugu prebentzinoa, baina niri gehien bat gustatzen zaidan hitza da probentzinoa. Hau da, lanketa bat egin behar da aldez aurretik, gero detekzioa, prebentzioa eta barrekoak egiteko. Orduan, esaterako INSIU programaren bitartez emozioen lanketa jorratzen baldin bada tutoretzetan, ja landuta gauzo horretan. Eta gero hortik aurrera etorriko diraz beste pauso batzu. Horren arira bebai taldearen pertenentzia lantzea hori ezinbestekoa da adin honetan. Zu taldekide bat sentitzen bali mazea, pentsamendu edo eskor horietan sartzeko aukera gitziago izango dituzu. Taldekide sentitzea delako taldearen indarra eta babesa jasotzeko modua. Guk gaur jaso duguna emozio eta gogoeta ez gutxi. Arnasa hartu eta kanpora atera gara. Hoiek guztiak oraindik barruan bueltaka ditugula.